Euskara hiztunen kopuruan, geroz eta pisu handiagoa dute hiztun berriek. 2016ko ikerketa soziolinguistikoaren arabera, 50 urtetik beherako euskaldunen ia erdiak euskaldun berriak dira. Euskaltegiak baina, ez dira bere horretan nahikoa euskara ikasteko. Deustuko Unibertsitateak 2016an euskal hiztun berrian gainean egin zuen ikerketaren arabera, gakoa ingurukoen hizkuntza ohiturak dira. Euskal hiztun berriei euskeraz ez egiteko arrazoiengatik galdetuta, ia denek aipatzen dute horien artean norberak euskaraz egiteko ohitura falta. Gehien aipatutako hurrengo bi arrazoiak, ordea, besteen jarrerari dagozkie. 10-9 diote, ez dutela euskeraz egiten inguruan ez delako hitz egiten. Eta erdiek baino gehiagok, diote euskaldunek ez dietelako euskeraz egiten ez dutela egiten beraiek ere. Berria bizi Lazkaoko Maizpide Euskara Barnetegian izan da hango ikasleekin. Euren ahotik entzuteko zergaitik den eurentzat garrantzitsua euskaldunek euskaraz egitea. Nire kasuan garrantzitsua da azken finean bestela bakarrik euskara gelan ikusten dugu eta hizkuntza bat ez badugu hitz egiten gelatik kanpo hizkuntz hori azkenean ahazten duzu eta hemendik 5 urtetara berriro etorri beharko naiz ona ikastera. Bai, azkenean hemen ikasten duguna da teoria eta gero ba errealitate batera eraman behar dugu hori. Eta ba praktikan ipintzeko eta hori. Horregatik behar dugu guretzat oso garrantzitsua da euskara dakitena gurekin euskaraz mintzatzea. Bai. Adibidez, ni Gasteizen bizi naiz eta Gasteizen ez daukagu euskara hitz egiteko ohiturarik. Orduan ona etortzen gara ba hori, kalean ere ba praktikatzeko. Eta guk egin behar duguna orain gu badakigu ba guk erabili ere. Nik esan nuke ba hemen egiten ari garen garena ba biko esfortzu hori bikoiztu egiten dela kalean ere ba euskaraz egiten badu eta euskara dakiten dakizuenok ez badezue euskaraz egiten ba orduan ba nola egingo dugu, ba ez dugu egingo, lotxagatik hemen egiten dugu, baina segurazki kalean ez. Ikasle moduan, ba, alik eta azkarren ikasteko ez. Edo eta bentsat, ba, praktikatzeko eta ba, jariotasuna lortzeko, hori alde batetik. Eta beste batetik, hizkuntza alik eta gehien hitz egitea ba hobeto ez hizkuntzarako eta bestela hizkuntza berez galdu egiten da. Niretzat esperientzia oso ona izan da. 5 hilabete dara matxat hemen eta ona etorri nintzenean ba, pentsatu nuen beste gauza bat izango zela pixka bat aspergarria edo hori, baina ez, kontrakoa. Divertigarria da, ba, lagunak egiten ditugu eta azkenean hemen galtzen dugu ba, lotxa eta euskaraz egun 24 ordu egiten ditugu. Nire kasuan 2 dara matxat hemen, lehenengo egunean dena goruntz ikusten nuen, baina gero ikusi nuen klasetik kanpo Joseba nire gelakidea esan duen bezala euskaraz egin dezakegula 24 orduz eta gainera beste pertsona batzuk ezagutzen bere ohiturak, bere pentsamoldeak eta bar eta hori bizimodu horretan ikasten dena ba, ez dauka presiorik. Batzuek ja daramatzagu urte pilo bat euskaraz ikasten eta orduan ba, bultzadak behar ditugu ba prozesua ja bukatzeko. Eta gainera hemen Euskal Herriko leku guztietako jendea dago eta ba, hemen ikusten dugu zein desberdintasun ba, daude ba, denon artean. Nire herrian alderatuta
desberdintasuna osoa da. Zan edut, hemen egun osoa euskaraz txegitea gaur egun nire herrian adibidez, zurean... Nirean askoz errazago. Oso errazago da, baina nirea ia ezinezkoa da. Donostian posible.